Coño, Xavi, zer egiten duk hemen? Ha, iesi, nire isi ikazetorrek! Baina nor? Nire koñatua, paella jana zeukau eta berak preparatu barromendik! Koñatua? Plasta hori? Ez da izango. Xavi, azkenea topatua! Bueno, ba esaten nahi ninduan bezala, begira, paella hon bat egiteko, sua ondo kontrolatzea duk importanteena. Aurrena pinua dazka batzu jarri, eta gero borlo diagoak. Eta ik erositako pastilla zikin hauek pikutara. Jana, kestik zapore bera, egiten kasu! Lagundu inberdiak gena zagorekin bakarrik utzi. Sentitzaia, Xabi, ezin dia lagundu. Hau ire laguna du, badatorrela paskantzera, eh? Mira, eta orain buelta tuneletekin beharrean beste bide azkarra batetik ingo diau. Bai, nik eta beste gutxi batzuk ezagutzen duguna. Azkar guatzen, paella hon bat egitenak gutxi behar dizuet eta... bueno, ez dizkat banik, udak pasa biniskolan, bueno...